Eraso berri bat gauzatu zuten atzo Libanon, oraingo honetan 100 walkie-talkiek egin zuten eztanda aldi berean, eta ia 20 hildako eta 450 zauritu konfirmatu dituzte oraingoz. Israelek erasoa bere gain hartu ez badu ere, Mossad inteligentzia agentzia ekintza hauen atzean dagoela uste da. Arratsaldeon, Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak agerraldia egin du gaur Eusko Legebiltzarreko Hezkuntza Batzordean hurrengo 4 urteetarako bere sailak dituen helburu eta erronkak aurkezteko. Pedrosak ausardia eskatu du eskola segregazioari aurre egiteko itun sozial eta politikoa garatzeko. Eta jakinarazi du aurreko legealdian onartutako hezkuntza legea garatzea izango duela eginkizunen artean. Hezkuntza sailburuak ere eman ditu Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailaren alorreko asmo eta erronken berri, eta sailburuak adierazi duenez, arduraz eta leialtasunez beteko du lana, eta azpimarratu du hezkuntza sistema osatzen duten eragile guztiei zerbitzu bat ematera datozela eta mezua bidali die gizarte eragile guztiei. Legealdi honetan beti saiatu garen bezalaxe, elkarrizketarako eta akordiorako borondatea erakutsiko dugula, hori azpimarratu nahiko nuke. Administrazio honek, sindikatuekin, elkarrizketan jarduteko eta negoziatzeko borondatea baitu. Mai sindikal guztiak indartu eta berriro aktibatzeko helburuarekin. 3 erronka ezarri ditu hezkuntza sailak, alde batetik unibertsitatez kanpoko irakaskuntzako hezkuntza maila guztietan hezkuntzaren hobekuntza Europan erreferente izateko, beste alde batetik iazko abenduan onartutako hezkuntza legearen erreglamentu bidezko garapena, eta azkenik pedagogia eta antolaketa eraldaketa gauzatzea. Aintzindari izan beharko gara, etorkizun hurbilean egon daitezke erronka hoiei heltzeko. Bidea egiten jarraitu behar dugu, hezkuntza eragileen parte hartzearekin, espazio kolaboratiboak bultzatuz. Deno baikara sistemaren parte eta erantzule. Helburu zehatzak ere aipatu ditu Pedrosak, hala nola kalitatezko eta erreferentziazko hezkuntza sistema propioa sustatzea, edota eskola publikoren azpiegituretan inpaktuzko inbertsioa egitea. Klaustroak, eta hau da importanteena, nabarmen egonkortuko dira. Eta horrek zer esan nahi du? Hezkuntzaren kalidadea sano hobetzeko ahalbidetuko duela. Eta hori da azkenengoko helburu azken finean. Ikastetxe publikoen autonomian sakonduko dutela hitzeman du sailburuak eta eskola segregazioaren aurkako itun soziala aurreratu du. Eskola segregazioaren aurka edo aurre egiteko itun soziala garatzeko unea da. Erronka potoloa daukagu, baina nik esango nuke aukera historikoa daukagula gure aurrean. Eta ausardiaz heldu beharko diogu egiteko honi. Etorkizune gizarte ereduaz ari garelako. Hori oso presente izan behar dugu. Azkenik Begoña Pedrosak azpimarratu du 13. legegintzaldiko lehentasunik garrantzitsuenetariko bat sinergiak bilatzea izango dela hezkuntza sailarentzat. Eguerdi honetan berriz Denis Itxaso etxebizitza eta hiri agenda sailburuaren txanda izan da. Itxasok Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza eskasiaren arazoa udalekin akordioak lortuta konponbidea izan dezakela adierazi du. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak etxebizitza babestuaren eskaintza 140 handituko duela baieztatu du, ahalik eta 7.000 etxebizitzetara iritsi arte. Recordemos que antes del estallido de la burbuja, la Gernikako estatutua betetzea eta estatutu berriaren negoziazioa dira legealdi honen hasierako ardatzak. Alderdi eta erakunde nagusietako ordezkariak gai horien inguruan zer jarrera duten adierazten ari dira negoziazioen atarian. Itxaso Atutxa EAJaren Bizkaiko buru batzarreko lehendakariak Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiari esan dio ez duela beto eskubiderik. Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak investidurako babesa lortzeko asmozea jotarekin egindako akordioari erreparatzeko esan dio Ondabaskan egindako elkarrizketan. Atutxak ahalik eta akordiorik zabalena lortzeko lana egingo dutela esan du eta alderdiekin elkarrizketak urrian hasiko direla baieztatu. Y por último estarán las personas, pero creo que hay que hacer primero todo eso.
Osasun langileentzako karrera profesionala orokortu nahi du Nafarroako gobernuak sare publikoan. Sindikatuen aspaldiko eskaera da eta Nafarroako parlamentuan gaur onartutako legeari esker osasun departamentuko 3.303 profesionali ezarriko zaie osasunbideko C eta D mailako 3.259 langileri eta Nafarroako osasun publikoko eta lan osasuneko institutuko 54. Onuradunen artean dira erizaintzako teknikari laguntzaileak, erradiodiagnostikoko eta farmaziako profesionalak, zeladoreak eta laborategiko langileak. Eta osasun arloari jarraika, Manu Lezertua Arartekoak Radio Euskadin jakinarazi duenez, iaz bezala, aurten asko dira Osakidetzaren inguruan herritarrek helarazitako kexak. Lezertuaren arabera, iaz arlo horri buruz jasotako erreklamazioen gorakadarekin oso harrituta geratu ziren, eta aurten ere gehien igo den eremua da. Iragarri duenez, osasun sailburuarekin bilduko da aurki kexen bilduma aurkezteko. Algortan, 101 eraikina eraistearekin amaitu berritan, EAJak defendatu du Getxoko udalak uneoro legezkortasunaren arabera eta bere funtzionarioen irizpide teknikoaren arabera jokatu duela Algortan luxuzko pisuak eraikitzeko proiektuaren kasuan. Oposizioak ostera ondarea babesteko konpromiso falta salatu du eta sustatzaileari mesede tratua egiten diotela ohartarazi. Jon Urien Zarauzko alkateoia absolbitu zuen atzo fiskaltzak, prebarikazio administratiboko 2 delituren akusazioak zituen bere gain. Urienek Zarautz Lur Konpainia publikoaren kudeaketak izandako irregulartasunak argitara eraman dituen kasu baten barnean. Nun gauden Zarautzen? Fiskaltzak Jon Urien Zarauzko alkateoia absolbitu du asteazken honetan prebarikazio administratiboko 2 delituren akusazioa erretiratu ostean. Zarautz Lur Konpainia publikoaren kudeaketan izandako irregulartasunekin lotutako beste auzipetua sozietate horretako gerente ohia da, Kenari Orbe, eta gertakarien zati bat aitortu, alkatea errugabetu eta 2 urteko kartzela zigorra eta 5 urte eta erdiko gaitasun gabetza ezarri diote. Diru publikoa bidegabe erabiltzaren eta prebarikazioaren delitu jarretu baten egile izateagatik. Auzipetuak gertatutakoa onartu ondoren fiskaltzak prozedura judizialan bidegabeko atzerapenen aringarriak aplikatzea eskatu du, baita eragindako kaltea partzialki konpontzea ere. Izan ere eragindako kalteengatik Zarauzko udalari konpentsatu beharko dizkion 55.000 euroetatik 30.000 ordaindu ditu. Ondoren auzitegiak bertan bera utzi du kartzela zigorra epeka ordaintzeko geratzen zaizkion 25.000 euroak ordaintzeko baldintzarekin eta hurrengo 3 urteetan berriro deliturik ez egiteko baldintzarekin. Ministerio Publikoak kendu egin du alkateoi zarauztarrari egindako akusazioa. Akusatutako elementuak ez direlako agertzen, beste auzipetuaren egintzak ezagutzen ez zituelako eta gertakarietan part hartu zuela egiaztatu ez delako. Zarautz Lur enpresaren kudeaketaren irregulartasunak 2006 eta 2009 urten hartan gertatu ziren. Irregulartasun horiek lokalaren alokairua bikoiztuta ordaintzarekin, dietak ordaintzarekin, langileen gastuekin, bulegoen mantentzelanekin eta faktura batzuekin, eta lanak zuzenean lehiaketa publikorik gabe esleitzarekin lotuta egon ziren. Urienek berak alkate gisa jarri zuen salaketa 2011an fiskaltzaren aurrean Zarautz Lurreko gerente ohiaren aurka, irregulartasunak egin zituelakoan. Hasiera batean epaiketa 3 egunetan egita aurre ikusita zegoen joan den astelehenetik asteazkenera bitartean, baina bi aldeak ados jarri zitezkenez auzitegiak bertan bera uztea erabaki zuen lehen egunean, asteazkenean berriro ekiteko. Bertan bi auzipetuek bakarrik deklaratu dute eta fiskaltzaren galderei bakarrik erantzun diete. Orduan Urienen aurkako akusazioak kentzeko eskatu da eta hasieran Zarauzko Lurreko gerente ohiarentzat eskatzen zuen 10 urte eta 4 hilabeteko kartzela zigorra murrizteko. Aldaketa horiekin ados daudela iritzita auzitegiak absolbitu egin du Zarauzko alkate ohia beste auzipetuari ezarritako zigorra jakinarazi ditu eta gaia epaiaren zain dagoela adierazi du.
Ipar Euskal Herriari dagokionez, Mikel Karrera eta Saioa Sánchez Euskal presoei DPS estatusa kentzeko eskaera zabaldu du Colet Capdeville Fronte Popular berreko kideak. Kategoria hau bereziki zaindutako espetxeratuei dagokiena da. Frantziako asanbladan dauden 3 euskal diputatuen izenean plazaratu du eskaera Capdevillek. Madame la Contrôleure, vraiment je vous félicite pour la qualité de votre travail. Et avez-vous remarqué quand même que depuis quelque temps, le recours à la garde à vue devient la règle par rapport à l'audition libre? Et je termine par un vif questionnement qui est lié à ma circonscription. Je suis élu au Pays Basque. J'associe Peyo Dufo et Iñaki Etxaniz qui sont mes collègues de ce territoire. Et je vous alerte sur la situation de 2 prisonniers basques, dont une femme, qui ont toujours le statut de DPS, c'est-à-dire détenu particulièrement surveillé, alors que ce statut est totalement incompréhensible au regard du processus de paix qui a été enclenché depuis de nombreuses années au Pays Basque, et je vous saisirai d'ailleurs officiellement. J'attends avec impatience, intérêt en tout cas, votre saisine sur vos prisonniers basques. Guztira, 2.500 euro ordaindu beharko dituzte Aiaraldeko bortz emakumek iazko azaroaren 30ean egin zen greba feminista orokorragatik. Aiaraldea .eus edabideak jakinarazi duenez, ertzaintzak mozal legea aplikatu die emakume horiei. 600 euro ordaindu beharko dituzte eta 5. 100. Greba batzordeak emandu gertatutakoaren berri eta zehaztu du litekena dela isun gehiago iristea. Azaldu dute zigortutako 4 Amurrioko Tubasex lantegiaren aurrean egindako mobilizazioan parte hartu zutela. 5. berriz, grebaren berri emateko agerraldi batean parte hartu zuen, baina agerraldia baimendutako tokian egin ez zela argudiatuta jarri zion isuna ertzaintzak. Denbora gutxiago dugu bizitzeko eta prekarioagoak gara. Donostian, frankismoko biktimak omentzeko dagoen eskultura berriz interpretatzeko eskatu du PPek. Altxamendu frankistako kideek eraildako 400 pertsonen izenak agertzeaz gain milizia errepublikarrek estatu kolpearen osteko egunetan hildako 250 pertsonen izenak ere gogoan izatea nahi dute Donostiako popularrek. Frankismoaren biktimen omenezko eskultura bat berrinterpretatzeko eskatu dute Donostian. Igentea kalean dagoen dual monumentua da. 400 zulaketa ditu altxamendu frankistak hildako 400 pertsona gogoratzeko. Eta orain PPek milizia errepublikarrek estatu kolpe frankistaren ondorengo asteetan hildako 250 biktimen izena gehitzea eskatu du. Donostiako giza eskubideen batzordea PPren proposamen hori eztabaidatzen ari da. Proposamen horrek Donostiako udal gobernuari eskatuko dio dual eskulturak 2014an eraikitakoak ez dituela aintzat hartzen Donostiako gerra zibilaren biktima guztiak. Dual eskultura Amaia Mateosek eta Tomas Villanuevak egindako obra da, Juan Carlos Izagirre alkatetzan zegoenekoa. Udalindar politiko guztietako ordezkariek bertan zirela inauguratu zen, PP barne. Alderdi horrek orain baina obraren zentzuari buruz galdetu dio alkateari. Ea zergatik ez ziren sartu Donostian gerra zibilan hildako guztiak igentean kokatu zen dual monumentuan. Hori da Borja Korominas PPko bozeramaileak sinatutako interpelazioaren 7 galderetako bat. Memoria demokratikoari buruzko indarreko legea betetzeko beharrezkoak diren neurriak har daitezen eskatu dio Eneko Goia alkateari. Lege horrek ez omen baititu bereizten gerra zibileko 2 aldeetako biktimak. Bestela legea ez betetzeagatik monumentuak kentzeko eskatu dute popularrek. Horren aurrean Juan Carlos Izagirre Donostiako alkate ohiak orain Bilduk Donostian udalan duen bozeramaileak esan du PPren proposamena provokatzailea, errespetugabea eta onartezina dela. Araban, memoria demokratikoaren inguruko afereak aurrera pausoa eman du, izan ere atzo kendu zuten Gasteizen oraindik ikusgai zegoen azken armarri frankista. Olagibel kaleko justizia jauregi zaharreko aurrealdean zegoen berau kokatuta, 1953an geroztik. Asteazken honetan kendu da Gasteizko kaleetan ikusgai zegoen azken armarri frankista. Gasteizko memoria demokratikoarentzat eta diktadura frankistaren aurka askatasunaren eta demokraziaren alde borrokatu zuten 100 gasteiztarrentzat egun garrantzitsua dela adierazi du Marisol Garmendia Espainiako gobernuak Euskadin duen ordezkariak.
1953 urtetik zegoen armarri frankista Gasteizko Olagibel kaleko justizia jauregi zaharraren fatxadan, eta honen zahar berritzea aprobetxatuz kendu dute. Memoria historikoaren legeak frankismoarekin lotutako ikurrak kentzeko bete beharra ezartzen du hain zuzen. 2018 eta 2020 urteen artean, hainbat etxe bizitza eraikinetan zeuden plaka frankistak kentzeko kanpaina egin zuen Gasteizko udalak, eta Olagibel kalean kendutako armarriarekin gutxi dira Gasteizen gelditzen diren ikur frankistak. Izan ere, Jose Lejarreta alkate frankistaren omenezko kale bat oraindik dagoela gogorarazi du Garmendiak, eta oihal batekin estalita dagoen katedral berriko ikur frankista ere. Iruñeko udalak etxegabei laguntzeko plana aurkeztu du aste honetan. Proiektu honen arabera bikoiztu egingo du kolektibo hau artatzeko bideratutako diru laguntza kopurua. Etxe bizitzaz gain, formakuntza, jantoki sozialak edota zaintza ere jorratuko dituzte plan berri honetan. Iruñeko udalak ia bikoiztu egingo du etxerik gabeko pertsonak artatzeko inbertitzen duen dirua. Etxegabei laguntzeko planaren barruan eginen du inbertsioa udalak. Etxe bizitzaren auzia zarago, hainbat proiektu jaso dituzte formakuntzaren, jantoki sozialen, zaintzaren eta osasunaren eta enpleguaren esparruetan. Udalak nabarmen handituko du aterpetako eta ostatuetako gastua, alik eta pertsona gehien hartu alizateko. El año 2024 de 3,2 millones de euros frente a los 1,77 millones del pasado 2023, lo que va a suponer un incremento del 80% de la inversión destinada a las personas sin hogar. Esto ha permitido atender ya a más de 1.500 personas que han realizado hasta 6.000 pernoctaciones en los diferentes dispositivos municipales. Neguko hilabetei aurre hartzeaz ere mintzatu dira zinegotziak, hotz boladak ekiditeko. Iazko negua baino hobea izate aurre ikusten dute, naiz eta iaz erabili zuten González Tablas eraikina ez den eskuragarri egonen aurten. Behin-behineko eraikina zela gaineratu dute, baliabide falta dela eta. Azkenik gizartekintzarloko zinegotziak emaniko datuen arabera, etxegabetzeen planaren barruan, 2024an udalak 1524 pertsona hartatu ditu momentu honetaraino. Etxe bat izeneko programan 60.000 euro inbertitu dituzte. 9 etxe bizitza atonduko dituzte 25 eta 30 pertsona. Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatuek bilera eskatu diote Maria Txibite presidenteari benetako negoziazioa aurrera eramateko asmoz erakunde guzti hauen esanetan. Horrez gain, irailaren 26an mobilizazioak izango direla jakinarazi dute eskualdetako hiriburuetan. Nafarroako irakaskuntza publikoko irailaren 26ko greba batzordeak bilera eskatu dio Txibite lehendakariari benetako negoziazioari bide emate aldera. Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatu guztietako ordezkariek prentsaurreko eman dute Iruñan eta bertan jakinarazi dute datorren hilaren 26ko grebari begira sortutako greba batzordeak eskaera formala erregistratu duela Nafarroako gobernuko lehendakariarekin batzartzeko. Sektorean egin beharreko hobekuntzen inguruan benetako negoziazioa bultzatzeko helburuarekin. Gainera, sindikatuek aurreratu dutenez, irailaren 26ko goizean mobilizazioak izanen dira eskualde buruetan, eta arratsaldean manifestazio eginen dute Iruñean. Badaramatzagu hilabeteak, baina hilabeteak Nafarroako gobernuarekin negoziatu nahian. Eta parte hartu dugu, borondate honez, proposatu egin zaizkigun lantalde guztietan. Eta erantzuna izan da hutsaren hurrengoa. Erantzun eskasa horren ondorioz eta departamentuaren jarrera itxiaren ondorioz, etorri da mobilizazio. Iragan irailaren 6an erregistratu zuten sindikatuek greba deialdia. Ekainaren 27ko prentsaurrekoan lan uztearen data aurreratua zuten gainera. Baina ordutik hezkuntza departamentuko zein Nafarroako gobernuko inor ez da beraiekin kontaktuan jarri. Horregatik, atzo bertan ere erregistratu egin genuen eskaera bat hezkuntza departamentuan eskatzeko greba komite eta Maria Txibiteren arteko bilera bat benetazko negoziazio bati ekiteko. Bitartean, ikasturtea hasi zenetik hainbat mobilizazio egiten ari gara,
ikastetxe publiko guztietara joaten ari gara, asanbladak egiten ari gara, 100 edo irakaslerekin elkartzen ari gara, eta beraien ahotik ere entzun zein diren beraien kezkak, eta esan behar dugu, aho batez babesten ari direla gure aldarrikapenak. Irailaren 26an Nafarroako hezkuntza publikoak egun bizi duen egoeragatik duten ezin egona jarri nahi dute agerian irakasleek. Lan usteaz landara, goizean mobilizazioa izanen dira Altsasun, Elizondon, Lizarran, Iruñan, Tafaian eta Tuteran. Eta arratsaldean manifestazio bakarra egin dute Iruñan, 6etan Gurutze plazatik abiatuta. Nafarroako gizarte osoari manifestazioan parte hartzeko deia egin diote. Arabako Foru Aldundiak bertan behera utzi ditu Solaria enpresak aurkeztutako 3 proiektu fotovoltaiko. Aldundiaren esanetan lurraldeko nekazaritza eta abeltzaintza lurrak kaltetuko lituzke ekimen hauek. Arabako Foru Aldundiak atzera bota ditu Solaria enpresak aurkeztutako 3 proiektu fotovoltaiko. Naturan, nekazal lurretan eta lurralde antolamenduan oso kaltegarriak izan daitezkelako. Zierbena Solar 2, 3 eta 4 proiektuak dira Aldundiak baztertu dituenak. Erribera Beitian, Zigoitian eta Iruña Oka eta Gasteiz artean eraiki nahi ziren parke fotovoltaikoak hain zuzen. Solariak 30 parte fotovoltaiko eraikitzeko asmoa dauka Araban, eta hauek izan dira aurkeztutako lehendabiziko 3 proiektuak. Trebinun aurkeztutako beste proiektu batekin batera. Ingurune jasangarritasun eta natura ondarearen zerbitzuak eta nekazaritza sailak Solariak aurkeztutako ingurumen inpaktuari buruzko ikerketak kalitate baxukoak direla argudiatu dute, gabezia eta akats nabarmenak dituztela adieraziz. Foru zerbitzu hauen esanetan 3 proiektuak kalte kritikoak izango lituzkete nekazal lurretan eta ingurumenean. Bestalde Solariak proposatutako 100 kilometroko goi-tentsioko linea zalantzan jarri du Aldundiak. Erribera Beitiatik Bizkaiko Zierbenaraino eraikiko litzatekeena. Energia isurtzeko kokalekuak ausortzen den lekutik gertuago bilatzea proposatu dio Aldundiak Solariari. Araban proposatutako 3 proiektu hauentzako gehiegizkoa delako Solariak egindako planteamendua. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen aurka eginiko azken epaia salatzeko deialdia plazaratu du. Donostiako udaltzainek B2 hizkuntza profila izateko behar falta gaitzesteko asmoz elkarretaratzea antolatu dute arratsaldeko 7etan Alderdi Ederren. Nazioartean koordinatutako eraso berri bat jasan dute Libanon, atzo jaso zen gertaera eta oraingo honetan 100 walkie-talkiek egin zuten aldi berean eztanda. Azken datuen arabera 20 hildako eta 450 zauritu sortu ditu ekintza honek. Badirudi Israelek aurrera emandako erasoa izan dela hau ere gobernu sionistak oraindik ere konfirmatu ez duen arren. هيدا الجهاز هو كان مفصول عن البطارية انفجرت كانت حده.
Europar Batasunari dagokionez tabakoa erretzea gehiago mugatzen saiatzen ari da Europar Batzordea. Organu betearazle honek leku publikoetan erretzea debekatzearen aldeko eskaera plazaratu du. Hala nola, tabernetako terrazetan, igerilekuetan edota parketan. Europako Batzordeak tabernetako terrazetan, parkeetan, garraio publikoko geltokietan eta beste espazio ireki batzuetan erretzea debekatzea proposatu die Europako gobernuei. Europar Batasuneko biztanleak eta batez ere haurrak eta gazteak besteen kearen eta isurik kaltegarrien eraginetatik babesteko eskatu du Bruselak. Kerik gabeko ingurunei buruzko politikak aire zabaleko funtsezko eremuetara zabaltzea proposatuz. Eremu horien artean sartzen dira besteak beste aire zabaleko jolasguneak, igerilekuak, tabernetako terrazak, osasun eta hezkuntza instalazioetatik gertu dauden aire zabaleko eremuak eta autobus geltokiak. Naiz eta oraingoz bakarrik proposamena den eta osasun politiken gaineko eskumen esklusiboa herrialde kideen esku dagoen, Bruselak helburu hori bere estrategia nazionaletara eramatea animatzen ditu Europar Batasuneko gobernuak. Ospatzeko eguna dugu gaurkoan gure katean, izan ere 18 urte bete ditu Hamaika telebistak Euskara Oinarri. Garai horretan oraindik oso gauza regulatua, oso komunikabide regulatua, eta lizentziak behar dira zerbitzu publiko bezala horretzezan, eta orduan konkursoak ireki ziren, eta aurkeztu ginen konkurso horietara ikusi denolako bide posible bat euskeraz ateratzen. Neurri batean bilatzen ari garena da euskaldunok ikusentzunezkoetan ere neurri batean biltzea, batzea, proiektua dauzkagu eduki berriak eta ikusentzunezko berriak sortzeko, eta gainera sare sozialetan eta telebistaz gain horietan ere beste modu berrietan zabaltzen juteko. Asko gara, euskaldunak asko gara, eta bat izan da Hamaika egingo dugu. Onarte kontatzeko genuena, Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izan ez gero, ongi izan eta laster arte. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?